Zeinaben eta Zatzeben bideak Morian elkartu ziren haien herrialdeetatik ihes egin ostean. Zeinab somaliarra da eta Atzeb berriz Afganistangoa. Maitemindu eta Morian ezkondu ziren. Biek harro esan digute kanpalekuko lehen bikote mistoa zirela, gainera biak musulmanak, baina bata sunita eta bestea xiita. Haien historiak argi uzten du Moriaren degradazioan ere jendea maitemindu eta bizitzarekin ilusioz jarraitzeko gai izan zela. Baina sutearen ostean, astebetez kalegorrian lo egin ondotik, kanpaleku berrira sartzea erabaki dute seguruago sentitzen direlako. Eta badoaz, zalantzaz beteriko etorkizun baterantz, eskutik helduta. Marzia Afganistangoa da eta haserre dago Europarekin. Negar artean etxita esan digu ez duela ezer berezirik nahi, soilik bere umeak eskolara eramateko gai izatea. Baina Marziak bezala gehienek badakite ez dutela errepide ertzean akanpatuta luze iraungo. Oraindik familia asko daude Moriako kanpaleku kiskalduaren inguruetan akanpatuta edo olibondoen artean ezkutatuta, baina azken orduetan Gerrizeko poliziak indarkeria erabili du pertsona hauek guztiak erretentzio zentro berrira eramateko eta kanpaleku inprobisatuak hustutzeko.